Euskal Herrian badira 30 urte horrelako pandeiroak egiten direla. Eta nork egingo? Tolosan. Eta bertan Jose Manuel Agirrek egiten ditu bikain. Gorriak, urdinak, txuriak, denetarik. Aurrera, kalejira. Jose Manuel, ze modu gizona, ondo algeago. Bai, mentxe lan da lan. Hau zer da, Agirre, musika tresnak? Bai, hoi da. Famatua, ez? Bueno, famatua, etxegit. Panderoak eta askotan ikusita hemengoak. Bai. Bueno, hortan gabitza, azkeneko igual 30 urteetan. Lan honetan zelan hasi zinen? Eta garai hartan, bueno, instrumentok ere etzeon gaurko aukeraik, ez? Da orduan, bueno, behar horre bultza duta, bueno, pixkanaka zintzen damolinak eta konpontzen, lagunen eta taldekona konpontzen, instrumentok pixkanaka egiten, enengotako izan ziren dultzainako tamborrak, eta bueno, da gustatu izitza ofizio hori, baina, bueno. Lanbide hau non ikasten da? Ez da esango autodidakta nahi zeniken, nahi inguruko kaskoa akutsi diate. Eta gero, hemen gure txaurren, bai modelistak, fundizio bat, arotza, errementaria. Beste batzu zeuden hemen. Bai, eta denak adinen moutxokok, eta osondo ematekin, da auzolan hortan, bueno, nik ez nekien hori batei galdetzen nion, beste galdetzen nion. Zenbat urte joan dira hasi zinenetik ona? Eta dedikatuta, bain, 10 urtetikan, honeaino, 6 bai, boitxe. Eta zein izan duzun eskaririk arraroena? Donostiko perkusionistak, baten behin eskatu zian, da nik ideik ez neuken orduan, haizearen soinua eta behar nuen. Egintzun obra bat, eta horretan sartzen haizea, trumoia, ekaitzak eta bar, eta behar gendun zerbait. Perkusioakin haizearen soinu egiteko? Bueno, zema gauza dituzun hemen? Hau da pixkat muestra bat edo esan dezan estandarizatutako modeloiek eta egiten diteunak, pandero, tamborinak eta tamborrak eta maketa. Bizi guztia euskal tradizioari lotuta daramazu, ez? Denetarik egiten, ez? Fabrikatzen, ez? Bai. Eta nik hemen ikuste ditut, hainbat eta hainbat kolore, hainbat eta hainbat pandero. Eske esan beharra dago, bakixu orain oso modan daudela, Eurovision dala eta ez dala, Tanxueiaz izeneko Galiziar talde bat. Bai. Eta orain oso modan jarri da, panderoa orokorrean, baina baita ere, pandero, koloretako pandero hauek. Zin modan etorri da berriz panderoa edo, zer? A ber, ni sorpresaz ez nahu hartu, ez? Esate bateko kriskitina doratu, txurik, hori beti da nik bilizan du eta nik ere erabiltzen ditut, ez? Larruak tintatuta ere nik urte da markizkit, ez dakit. Eta gero, esan behar da, adibidez pandero, baina damolinetan ere berdin. Damolinak lehen ziren, aro beltzak eta egur kolorekoa. Eta pixka tintatzen hasi nintzen, ez? Panderoak eta horrelako, ez dakit, lanbide batek badauka etorkizunik? Hemen problema dago, hilbukaera numero kuadratu inberduela. Orduan, hor gaude soka oso lasa batean. Gauzanik oso zail ikustet. Museoak osundu daude, eta beharrezkoa dira. Baina bizik daun gauz hori mantendu beharra da. Nik uste dut, merezi duela, ez dakit, doinurema jotzea, bion artean. Bueno, saiatuko, ea. Ze polita, ze ondo geratzen den fusio hori. Hori da, eta horrelako artisauak ezagutzea eta Tolosara joatea eta bertan 30 urte daramatzala ikustea zelako lan potoloa egiten duen gure Jose Manuelek. Hemendik aupada bat.